Nafarroan 187 koronavirus kasu berri atzeman dira azken egunean. 37 persona zainketa bereziko unitatean daude. Iruin herrian Tuderan eta Etxarriaren atzeman dira kasu berri gehienak. Osasun departamentuak indartu eginen du koronavirusaren aurkako txertaketa maristak irekiz eta dosiak biztanle kalteberak gehiagori emanez. Nafarroko gobernuak 1.613 laguntza eskaera onartu ditu ostalaritza eta turismo sektorerako, ja 6 milioi euro. Garbiketako 2 langile ISN-eko kamioi batera igo dira sektoreko hitzarmenaren blokeoa salatzeko. Belako eskola kanpaina gaur hasi da Nafarroko 23 ikastetxetako 805 parte hartzailearekin. Familietan esku hartzeko udal programak 150 adingabe baino gehiago hartatu ditu beren etxeetan, beren egokitzapen pertsonala, soziala eta eskolakoa hobetzeko. Nafarroko gobernuak 1.400.000 euroan lizitatu du Belate eta Almandozko tuneletan 40 haizagailu berri hornitu eta instalatzeko kontratua. Arostegiaren obrak geldiarazteko mobilizazioekin jarraitu dute asteburuan. Mikel Uriarte 121 A errepide nazionaleko bizilaguna, alkate ohia eta Oronoz mugairiko suhiltzailea da. 121 A errepidearen inguruko eskutitza idatzi dio Maria Txibite Nafarroko gobernuko presidenteari. Apirilaren 30ean bukatuko da epea Iruña hiria 15. nazioarteko poesia sarirako olerki bildumak aurkezteko. Nafarroko Memoriaren Institutoak Gerra Zibilean hildako baten gorpua hobitik atera du Leteko hilerrian. Herritarrekiko harremanetako departamentuak memoria duten irudiak izeneko ikus-entzunezkoen 3. topaketa antolatu du eta aste honetatik aintzinera erbestearen ondorioak aztertuko ditu. Duela hilabete baino gutxiago estrenatu zen Marina Lameiroren Dardara filma punto de vista jaialdia zabaltzeko egunean martxoaren 15 eta dagoeneko 10.000 lagunek ikusi dute. Aste batez, COVID-aren kutsadura 27 hasi da Nafarroan. Aste zainduko eta oporretako astea pasatu eta positiboen igoera nabarmena da, baitere zainketa bereziko unitatearen presioa. Igandean 2003 PCR eta antigeno testak egin ondoren, positibotasun tasa 9,8 dago. 187 kasu berri erregistratu dira azken egunean. 37 lagun zainketa bereziko unitatean daude. Eta 3. olatuko datu txarrenen parean gaudela berretsi dute osasun adituek. Bataz bertzeko indizea 410 kasutan dago, estatuko txarrenetako bat. Erran bezala, atzo 37 persona zeuden ospitaleratuta, azaroaren 28tik izandako daturik altuena. Azken 14 egunetako inzidentziak gora egiten segitzen du. Oporrak hasi aurretik Nafarroak 100.000 biztanleko 282 kasu zituen 14 egunetan, baina atzo 400 baino gehiago izan zituen. Kopuru hoiek oso urrun daude normaltasunean sartzeko gomendagarria diren 25 kasuetatik eta urrun daude halaber arrisku maila oso altua ezartzen duen 250ko zenbakitik. Aste sandua baino lehen 120 paziente zeuden ospitaleratuta eta pasaden larunbatean berriz 182 ziren. Kritikoen unitatei dagokionez 2 hilabete baino gehiagotan izandako kopururik okerrenak daude, gaur egun 37 persona daude, eta oheen 127 daude okupatuta. Osasun departamentuak txertaketa prozesua indartu du adin tarte berrietarako, hau da 70, 79 urte eta 60 eta 65 urte artean, dei eta txertoetan aurrera eginez. Talde hori 69 urtera arte luzatuko da osasun publikoaren batzordearen erabakien ondoren. Eta aste honetan ospitale sarearen lankidetzari esker, koronavirusagatik gaixotasun larria izateko arrisku oso handia duten pertsonen taldeare barne hartuz.
Hemodialisia duten 5.000 paziente baino gehiago, tratamentu onkologikoak, trasplantatuak eta bar. Nafarroko gobernuak 1974 laguntza espediente ebatzi ditu orain arte turismo eta ostalaritza, gaueko aisia, aurreko jarduerei lotutako handizkako merkataritza eta koronavirusak eragindako eragin ekonomikoak konpensatzeko biltzarrak eta batzarrak antolatzeko zerbitzuei zuzendutako 2021eko ezoiko deialdiari dagozkionak. Hoietatik guztietatik 1.613 aldekoak izan dira. Ezoiko deialdia 2021ari dagokiona presako banakako ebaluazioaren bidez izapidetzen ari da eta ebazten denean ordainduko da. Lab sindikat protesta ekintza burutu dute goizeko 6etan, garbiketako 2 langile grupo ISNeko kamioi baten goialdera igo dira. 121 errepidean beriain parean moztuta sektoreko hitzarmenaren negoziazioan patronalaren blokeoa salatzeko eta aste honetan asteartetik ostiralera egingo den sektoreko grebara deitzeko. Mezu horrekin batera, Nafarroa osoan apirilaren 13, 14, 15 eta 16an egingo den garbiketa grebaren deialdia irakurtziteken, ugazaben blokeoarekin amaitu eta hitzarmena sinatzeko akordio batera iristea helburu duena. Lab sindikatuak ohar batean azaldu duenez aldarrikapenek kostu prezioaren indizearen gainetik dagoen soldata igoera garrantzitsu bati egiten diote referentzia, sektorearen soldata arrakalarekin amaitzeko, bajen osagarria 100% berreskuratzeko eta sektorean sartzen diren lanaldi partzialak handitzea ahalbidetuko duen klausula bat lortzeko. ELA, Lab, Comisiones Obreras UGT eta Solidari sindikatuek deitu dituzte langileak gelditzera. El martes inundamos las calles. ¡Ánimo y a la huelga! Belako eskola kanpaina aste urdina bezala ezagunagoa gaur apirilaren 12an abiatu da. Lodosako Pablo Sarasate, bigarren hezkuntza institutuko ikastetxeko eta Lizarrako Santa Ana ikastetxeko ikaslekin. Ekainaren 25 bitartean, Nafarroko 23 ikastetxetako 756 ikasle eta 59 irakaslek hartuko dute parte kanpaina honetan. Txanda bakoitzak 5 eguneko iraupena izango dute eta astelehenetik ostiralera gauzatuko dira. Musukoekin egingo diren jarduerak osasun protokoloetara egokitu dira. Iruñeko udalak maila personalean, gizartean eta eskolan egokitzeko arazoak dituzten 150 adingabe baino gehiago artatzen ditu urtero beren etxeetan. Zehazki familietan esku hartzeko programak 165 adingabe eta 117 heldurekin lan egin zuen iaz. Ekimen hontarako udalaren inbertsioa 663.134 eurokoa da eta Kamira gizarte ekimeneko kooperatiba sozietateak kudeatzen du kontratua. Familietan esku hartzeko programa gizarte zailtasuneko egoeran egon eta 0 eta 18 urte arteko adingabeak dituzten familiei zuzenduta dago. Eta aurretan erabendako laguntza taldeak hoien balorazioa egiten du aurrez. Zenbait arrisku faktore agertzen dituztelako maila moderatuan. 2003an jarri zen martxan. Esku hartzearen onura jasotzen duten adingabek gabeziak dituzte hainbat eremutan edo desegokitutako jokabideak dituzte beren garapen eremu batean edo batzutan. Programako familia unitatek arrisku faktoreak dituzte, hala nola familiaren laguntzarik eza, bizitza zikloko krisiak, adimen osasuneko arazo larriak, genero indarkeria, banantze gatazkatsuak edo harreman zailak dituzten famili berreraikiak, baita programan egon diren eta adingabe berri bat gehitu zaien familiak ere.
Familien esku hartzeko programak ere laguntzak ematen die guraso eta legezko tutorei. Familia barruko harremanen sarean modu osoan lan egitea baita asmoa, ura aldatzeko eta aurren zailtasun egoerak eta babesgabetasuna murrizteko. Hala, jarduketa espezializatuak adingabearen eta familiaren arteko banaketa ekiditen du, eta banaketarik egon bada, familia birgaitzen du adingabea modu egokian hasi eta zain dezan, hartara ahalbidetuz adingabeak dauden harrera zentrotik edo familiatik etxera itzul daitezen. Familia bakoitzarekin egindako esku hartzea oro har 4 eta 7 ordu bitartekoa da astero, 18-24 hilabetez, baina kasu bakoitzari egokitzen zaio, programako profesionale besteak beste psikologoak, gizarte langileak eta gizarte hezitzaileak. Familia unitatearekin lan egiteko plan personalizatuak ezartzen dituzten helduen gaitasunak hobetzeko, halako moduan, non haien seme-alaben oinarrizko beharrei aurre egiteko gai baitira, hala esparru fisiko eta emozionalean, nola kognitibo eta sozialean. 2020an familietan esku harteko programa guztira 165 adingabek eta 117 helduk osatutako 88 kasutan esku hartu zuten. Nafarroko gobernuak ondare zerbitzuaren bidez Belate eta Almandozko tuneletarako 40 haizagailu berriren hornidura eta instalazioa instalatzeko kontratua lizitatu du. Jarduketa hori Nafarroko aurrekontu orokorretan aurreikusia dago, 1.400.000 eurokoa eta 2 galerietako aireztapen sistema berritzeko aukera emanen du. Belate eta Almandozko tunelen luzetarako aireztapen sistemak helburu bikoitza du. Alde batetik, galerien barnean ingurumen kutsaduraren mailak baldintza optimoetan mantentzea. Funtzionatzen ari diren bitartean, bestetik ahalbidetzea sutearen kasuan aireztapen sistemak tunelen barnean sortutako keak kudeatzea. Izan ere, ke konzentrazio arrisku faktoretako bat da galerien barnean sute bat gertatzen denean. Lanen exekuziorako epe muga gehienez 8 hilabetekoa izango da kontratua formalizatzen den datarekiko hurrengo egunetik aintzinera. Aipatzea, baloratuko direla hobekuntza proposamenak ala nola lanen exekuzioan zehar persona erabiltzailek jasan ditzaketen kalteen minimizazioa. Aldizka, errailen etenaldiak eginez ala nola egun zehatzen batean, gaueko ordutegian tunelak ixtea aginduz. Kontratuaren baitan barne hartutako jardueren arabera dagokio lehenik eta behin Belate eta Almandozko egungo tuneletan existitzen den aireztapen sistema desmuntatzea. Kendutako haizagailuak baimendutako hondakin kudeatzaile baten instalazioetan gorde beharko dira. Jarraian aireztapen sistema berriaren instalazioari ekingo zaio. 22 haizagailu ipiniko dira Belateko tunelean eta beste 18 Almandozkoan. Sistema berriak denak berdinak izango dira. Zurrusta haizagailu asialiak dira, 100% itzulgarriak. 2 orduko epean, 400 graduko temperaturarekiko erresistentzia dutenak. Ezarpen bikoteka egingo da, haizagailuek barne hartuko dituzte temperatura zundak ari kaltzetan, kojinetan eta dardara sensoretan. Bukatzeko sistema berriaren funtzionamendu frogak egingo dira, egiaztapen orokorrak, haizagailuen posizionamendua tunelean, parametro elektrikoak eta dardarenak, airearen abiaduran neurketa tunelean eta bar. Gainera, inguru zarata neurtuko da haizagailu guztiak geratuta lehenengo haizagailu parea martxan daudenean eta haizagailu guztiak martxan daudenean. Asteburuan zehar aroztegiko lanak geldiarazteko protestak jarraitu dira. Obrak ilegalak dira eta baztango etorkizunaren kontra ari direnei eta pesisen bidez gauzatutako pelotazo urbanistikoak gelditzeko ekimenak jarraitzeko borondatea agertzen du plataformak. Aldi berean, EH Bilduk ere aroztegiko proiektuaren obrak geldiaraztea eskatzen du. Eta Nafarroko gobernuari galdetu dio ea aurreikusita duen obra hoien legez kanpo hasi izanagatik zehapen espedienteren bat irekitzea.
Adolfo Araizek salatu du ez dela kontratu publikoen administrazio auzitegiak ebatzitakoa betetzen ari. Koalizioako ohar batean nabarmendu duenez, baztandarrek behin eta berriz agertu dute makroproiektu honen kontra daudela eta gogorarazi du egindako kontsultan boto gehienak proiektu honen kontrakoak izan zirela. Adolfo Araiz parlamentarioak nabarmendu du ez dela betetzen ari Nafarroko kontratu publikoen administrazio auzitegiaren uztailaren 23ko 74/2019 akordioa esleipen prozedurarekin segitzea ezinezkoa dela adierazten zuena. Naiz eta administrazio auzitegiak erabaki hori hartu beharrezko zuzenketak egin eta proiektua urbanizatzeko lehen faseko obren plegua doitu beharrean, Aroztegiko proiektua bultzatzen duen enpresak legez kanpokotasunari, egitatezko bideari eta berezko duen nagusitasunari eustea erabaki du eta obrei hasiera emanen die. Kritikatu du, horregatik Araizek hainbat galdera erregistratu ditu Nafarroko parlamentuan. Hala, Nafarroko gobernuak zer neurri hartuko dituen galdetu du. Batzordearen jarduera legezko izan dadin eta ea obra honen hasiera lurralde eta paisai zerbitzuari jakinarazi zaion. Gisa berean galdetu dio ere, Nafarroko gobernuak obrak legez kanpo hasteagatik zehapen espedienteren bat irekitzea aurreikusita duen eta ea errekerimenduren bat eginen duen foruzaingoaren bidez konpentsazio batzordeak eta obra horiek legez kanpo egiten ari den enpresak obra horiek berehala geldiarazteko. Proiektu hau honek baditu ia 20 urte, hasi zirenetik planteatzen eta gauza desberdinak planteatu dira denbora horretan, baina azken finean hemen egin nahi dena da hotela orain jauregia dagoen tokian, golf zelai bat eta 225 etxebizitza. Orduan bere garaian hasierako proiektuei gelditu zen. Herritarren aldetik beti agertu gara Lekarozko herritik proiektu horren kontra, ulertzen genulakoz azkenean pelotazo urbanistiko bat zela, ez zela herritarrentzat onuragarria, baitzik eta bakar batzuk aberasteko, eta beti agertu gara horren kontra. Eta hala ere, Nafarroko gobernutik ikusita proiektua gelditu zela, intzuten udalez gaindiko plan sektoriala bezala. Hau da, udalaren erabakitzeko ahalmenaren gainetik pasatzeko eta intzuten proiektua berriz aurkeztu eta pesisa bezala aurkeztu eta inposatu. Orduan, bai Lekarozko herrian egin diren herri galdeketa guztietan, bai batzarrak landu direnak gai honen inguruan herriaren gehiengoa agertu da proiektu honen kontra. Baztango batzar nagusitik ere herri galdeketa bat abiatu zen eta baztango gehiengoak proiektoren aurkako postura agertu zuen. Eta hala ere, segitzen dute, baimenak lortzen eta eta hala ere, gaur da eguna, naiz eta baimen guztiak ez dituzten eguneratuak hasi dira obrakin. Orduan, gu gure aldetik, beti planteatu dugu herritarren antolatzea eta mobilizazioa horrelako proiektu txikitzaien aurka. Hainbat ekimen egin ditugu urtetan, manifestazioak egin dira bilerak bai parlamentuan eta eta ez da inondik ere kontutan hartu herritarren iritzia. Beraz, gaur topatzen gara, hasi direla obrekin, eta, ikusita ordezkari politikoak eta instituzioak ez dutela herritarren borondatea betetzen, herritarrak antolatzen gara, erabaki dugu herritar bezala antolatzea eta proiektu hau gelditzea. Eta hortan ari gara, atzo obra gelditu genituen eta gaur ere gelditu ditugu. Eta behin eta berriz errango dugu, guk ez dugu da etxiko eta hau ez dugula onartuko gure herrian. Iruditzen zaigulakoz gure bizimodua eta kultura eta antolatzeko moduaren kontra doala eta ez dula inongo onurarik herriarentzat. Hemen planteatzen diren 225 etxe bizitza horiek bigarren etxe bizitza bezala planteatzen dira, seguraski. Hiritatik bigarren etxe bizitza edo bera aisialdian pasatzera etortzen diren horientzat. Horrek suposatuko lukena da, Lekarozko herriko biztanlegoa bikoiztea, gaur egun 350 biztanle eskastitu,
eta 225 etxe bizitza horiek hemen planteatzea suposatuko luke herriko batzarran adibidez erabakitzeko eremua izatea herrian izan beharrean aroztegian adibidez. Eta ikusi dugu beste tokietan ze gertatzen den, ze suposatzen duen horrek, hizkuntzan aldetik ere ikaragarrizko eragina izango luke. Demostratua dago horrelako urbanizazioak eta proiektu espekulatzaileak planteatzen direnean euskararen arnasgunetan duen eragina, eta Lekarozerri euskalduna da, eta bastan euskararen arnasgunea. Orduan, alde guztietatik ikusten dugu kaltegarria dela herriarentzat, eta bertzaldetik helburu bakarra da, egan dugun bezala, lehen espekulazioan eta iruzurrean aritzen diren horiei laguntzea edo horien mesederako. Orduan, guk alde horretatik segituko dugu mobilizatzen hau gelditu arte. Nafarroko gobernuari behin eta berriz exigituko diogu proiektu hau gelditzea, eta ez bada modu horretan herritarrak geldituko dugu. Mikel Uriarte, 121 A errepideko bizilaguna alkate ohia Toronoz Mugairiko suhiltzailea, errepidearen inguruko eskutitza idatzi dio Maria Txibite Nafarroko gobernuko presidenteari. Hitzez hitz horrela dio idatziak. Txibite lehendakari Andrea hitz politak erabili zenituen joan den martxoaren 30ean Bertizko jauregian Baztan Bidasoako alkatekin egin zenuen agerraldian, eta are borobilagoa izan zen hedabidei aurkeztu zenieten prentsaoharra. Nabarmendu zenuenez, azpiegiturak eskualdearen lurralde antolamenturako eta koexio sozialerako funtseskoak dira, eta horregatik, 121 A errepidea, 2+1 bide bilakatzea eta bertako tunelak bitan banatzea lehenesten dira, eta horretara bideratzen ari dira ahalegin ekonomikorik handienak. Baina inguruko alkate eta herritarrontzat ez Baztan Bidasoko gonbidatuentzat bakarrik, Iruña eta Behobi artean dauden herrietako 29 udal eta herritarrentzat alegia, azpiegiturek lurralde antolamentuan duten eginkizuna bertzelakoa da. Hau da, komunikazio bideak, errepidea eta tunelak gainezka ez egitea, lasaiagoak, garbiagoak eta segurugoak izatea edo ongi mantentzea erran nahi du, eta nahi eta merezi dugulako inguruko toki garapenari bidea emanen diotenak izatea. Ez dugu pixa egiteko ere gelditzen ez diren kamioi transeuroparren korridorerik nahi, horrek inguruan dauden herrietako elkarri bizitza hauniz baldintzatzen duelako, tokiko garapen sozial eta ekonomikoari ekarpen gutxi egiten diolako, eta alderantziz inguruko ingurumena hauniz kaltetzen duelako. Horregatik, egunero pasatzen diren nazioarteko 3.000 ibilgailu astunen trafikoa behin betiko paraleloa den A15era desbideratzeko eskatzen dizuegu. Eta ez zure oharrak dion bezala asteburuetan bakarrik. Neurri horrek zalantzarik gabe belateko tunelen arrisku maila agiz modu eraginkorrean murrizten lagunduko du. Oronozko suhiltzaileok ere horixe da eskatzen duguna, tunelen segurtasuna areagotzeko premiazko neurriak hartu behar direla eskatzen ari gara. Orain, epe laburrean, 2025era arte esperoan egon gabe. Kamioiak desbideratzeko eskariari dagokionez, honela errantzen nuen. Nafarroko gobernuko zerbitzu juridikoek ezinezkoa dela erraten digute, errepide nazionalari buruz ari gara. Akaso zuk edo zure zerbitzu juridikoek uste duzue, 232 errepidea Zaragoza eta Logroño arteko errepide nagusia, N2 eta N340 Frantziatik Mediterraneora doan errepidea edo N240 Ebrotik Tarragonara doana eskualde mailako errepideak direla. Urteak pasatu dira, Errioxako eta Kataluniako gobernuek errepide nazional hoietan segurtasunaren aldeko apustua egin zutenetik eta kamioiei errepide hoietatik ibiltzea debekatu zietenetik. Hori horrela, ez aldaba Nafarroko gobernuaren borondate eta ahalegin falta bertzerik izanen? Bilera hartan zure ondoan jarrita zegoen Ziriza kontseilariak ezin izan zuen ezintasun juridikori zehaztu eta arrazoitu, ezin izan zuen erantzunik eman. Ziriza jaunak berak alkatei Bertizerako bidean ez hitzaiola trafiko handiko errepidea iruditu bota zien,
ez zitzaiola iruditu hainbertze kamioi zegoenik. Gutxi iruditzen altzaizkizu gero eta maizago sortzen diren autoilarak? Aldi honetan bizita egin zenuenetik 5 egunera sortu ziren 2 egunez segidan 14 kilometro arteko ilarak eta gehienak mugara zoazen kamioiak ziren. Txibite Andrea, zure proiektuen jasangarritasuna goraipatzen duzu, bada Nafarroko gobernua orain, 121 errepideko galtzada eta tunelak baldintza egokian eta segurua mantentzeko gai ez bada, 2+1 errepidea bilakatzeak eta 2 tunel egiteak sortuko duen gastuarekin egin ahal izanen duela iruditzen zaizu? Azpiegitura honen mantentzea eta segurtasuna bermatzea garestitzen eta zailtzatzen duena ibilgailu astunen joan etorria da. Errepide hau 2+1 bilakatzeko lanak edo tunelen bikoizketa garesti egitea proposatu dugunak ez gara eskualdeko alkateak eta herritarrak izan. Are gehiago, tunelen bikoizketa ez da guztiz beharrezkoa Europako araudiak eskatzen duen segurtasun maila betetzeko. Gobernuak bere aldetik hartu ditu erabakiak eskualdeko herritarren hitza kontuan hartu gabe. Guretzat errepide honen segurtasuna eta funtzionaltasuna hobetzeko hartu beharreko doako neurri kamioiak A15-tik desbideratzea da, ez dugu bertzerik eskatzen. Bertze erkidego batzutan neurri hau hartzea posible izan dela ikusita, datorren hortziralean apirilaren 16an, errepide mozketa batean oraingoan 5 minutukoa bakarrik gure eskaera berriz aditzeko aukera izanen duzuen. Orain ja berandu xamar, hasi dira, claro, Europak ere auzitan du kontua, hemengo ilegaltasuna esan dezagun, eta orduan, pues claro, eman dute orain 5 urteko epe bat egokitzapena ezakit hasteko edo lortzeko. Hori ez da gure eskaera da, egokitzapen hori lortzen ez den bitartean, hemen behar bezalako neurriak segurtasuna egon behar duela. Egokitzapena ongi etorria, baina segurtasuna bitartean nahita nahizizkoa. Iruñako udalak eta Nafar Ateneoak Iruña hirian nazioarteko poesia sariaren 15. ediziorako deia egin dute. Apirilaren 30 arte, ordu bitan zabalik dago epea obrak aurkezteko gaztelaniazko modalitatean zein euskarazko modalitatean. Lehiaketak kategoria bakoitzeko 3.000 euroko saria ezarri du gaztelaniazko eta euskarazko modalitatetan olerki bilduma irabazleak argitaratzeaz gain. Nafarroko Memoriaren Institutoak Arantzadi Zientzia Elkarteko talde teknikoarekin batera Leteko hilerrian obiratutako persona baten gorpuzkiak berreskuratu ditu. Nafarroko Errege Artxibo Nagusian eta Izako udaleko bake epaitegian egindako ikerketen arabera Manuel Elizalde Lezearen Alsasuko 30 urteko kidearen gorpuzkiak izan daitezke. Gorpuzkiak Nasertikek duen DNA banku publikoan identifikatuko dituzte. Nafarroko Oroimenaren Institutuaren 2021eko desobiratze programaren esparruan egindako lehen desobiratzea da. Ostiralean hilobitik ateratzeko lanak amaitu dira eta Manuelen hilobak den Juan Jose Zelaia Elizalde hor izan da, Ana Ollo herritarrekiko harremanetako kontseilariarekin, Jose Miguel Gaston, Nafarroko Oroimenaren Institutuaren zuzendariarekin eta Leteko kontzejuko ordezkari batekin. Manuel Elizalde Lezea Beasaingo bagoi lantegiko langilea CNTko militantea eta Alsasuko sindikatu bakarreko idazkaria zen. Iparraldeko frontean preso hartu zuten 1937ko irailean eta handik Iruñako kartzelara eraman behar zuten. Datuen arabera lekualdaketa horretan hil zen. Heriotza erregistroaren eta auzitegiko txostenaren arabera haren gorputza Jarteko zubiaren ondoan aurkitu zuten, Letetik hurbil 1938ko maiatzan. Hurrengo hilabetetan institutuak prospekzio lanak egiten jarraituko du hainbat lekutan urte hasieran onetsitako desobiratze planari jarraituz.
1936ko altxamendu militarraren ondoren, Espainiako erbestealdi errepublikarren ondorio negatiboak dira apirilaren 15-tik 27 bitartean egingo den memoria duten irudiak izeneko 3. ikus-entzunezkoen 3. topaketaren arrazoia. Topaketa hori herritarrekiko harremanetako departamentoak antolatutako memoriaren, bizikidetzaren eta giza eskubideen 5. jardunaldien barruan egingo da. Bakearen, bizikidetzaren eta giza eskubideen zuzendaritza nagusiaren bitartez. Ama, Ze cariño. zergatik minau kantan esaten dau ez dauela topatzen zauria inundik. Duela hilabete eskaez estrenatu zen Marina Lameiroren Dardara filma. Punto de vista jaialdia irekitzeko egunean, zehazki martxoaren 15-an. Eta arrakasta izugarria izaten ari da dagoeneko 10.000 lagunek baino gehiagok ikusi dute. 16 hilabete pasatira berri txarrak taldeak agur esan zuenetik, Nafarroarenan 11.000 zaleren aintzinean. Kontzertu horrekin amaitutako agur bira da Marina Lameiroren bigarren lan luzearen oinarria, baina hortik harago doa. Berri txarreken, haren musikaren eta taldearen jarraitzaileen arteko harremana islatzen du. Zalez gain taldeak berak eta Gorka Urbizuk bere xikitoki nabarmena dute filma honetan, jakina taldeko buruaren gogoetak entzuten dira. Musika sortzera eramaten duten bulkadez mintzo da, ospearen argilunez, zaleen berotasunez arduraz presioaz. Eta baita amaieraz naiz eta ez duten hitzez hitz azaltzen arrazoian. En el momento no puedes. Si no te jalan ellos, el público te lleva. Y es como una ola, es como una montaña rusa. O sea, llega un momento en el que estás como en ese vaivén de emociones. Kameriotan zaudela jendea entzutu duzu beste bat oiuka, eta orduan datorkizu galderak burura. Benetan aguztera zoaz.